Aritu sortu zen 1984an, azkenean bueno, elkartu ginen ero mundu kazera eta diseinuaren munduan gebiltzan ba, ezagun batzuk, ero persona batzuk. Garai hartan hori pixka bazan teknologia disruptibo bat, ez? Hasieran diseinua etzegoen digitalizatuta garai hartan. Eta bueno, ikusi genuen aukera bat, ba, etorkizuna ikusten zitzaion horreri, ez? Ba, digitalizazio hori aurrera joan behar zela. Eta hortik sortu zen Aritu, 1986an ero sartu genuen baita informatikako zerbitzuak ematen hasi ginen, ba, hasieran batez ere ba, CAD sistemak automatizatu, CAD sistemak personalizatzen, enpresan dako. Eta gero ba, poliki poliki ba, beharren arabera edo inguruko enpresen demandaren arabera ba, joan ginen informatika gehitzen eta bueno, ba, pasatu ginen ba, edozein aplikazio mota egitera. Ingurune honek markatzen da pixka bat hori, ez? Eta baita ere, ba, bueno, ba, guk bilatzen gauen pixka bat partaidetza, erabakiak, ja de facto erabakiak danon artean hartzen genituen, ez? Naiz eta ba, enpresa ez izen kooperatiba bat, ez? Eta ba, bueno, ba, pixka bat hori ja formalizatzeko, ero ba, kooperatiba bihurtu ginen. Apostu hori etorri izan ikusita, ba, bueno, ba, pixka bat uztartzeko, ez? Ba, bi areak, ez? Ba, alde batetik informatika, aplikazioen garapenak, eta beste aldetik ba, mekanika, diseinua, eta hori izan da, ba, pixka bat, Arituren etorkizuna markatu zauen erabaki bat, ez? Hasi ginen sistemak automatizatzen, CAD sistemak pixka bat eraldatzen eta hor garatzen, ez? Eta horren gainean, ba, kontzeptu bat, ez, dala ba, ezagutzan basatutako ingenieritza kontzeptu hori ezartzen ba, sistemetan, ez? Eta hortik pixka bat izan da, ba, gero eraman gaituena ba, PLM erako erremintxa bat diseinatzera. Gerora PLM-a sortu zen gehien bat azterketa bat guk egin gauen eta apustu bat Arituk berak bere gain hartu zauena momentu horta. Esan gau, bueno, ba, goaz zerbait guzti desberdinak egitera, ez? Garatu behar dugu, ba, PLM bat, software librean, eta gure helburua izango da, ba, enpresa ertainetara eta enpresa txikietara teknologia hori eramatea. Eta hori izan zen elora PLM-a garatzeko erabakia. PLM-a da, produktuaren bizi zikloa kudeatzeko erremintxa bat. Funtzionatzen dau hasieratik ja, produktua kontzeptualizatzen zabitzen unetik. PLM-ak egiten dau, ba, kontzeptu hortatik ja, informazioa sortzen hasi, kudeatzen hasi, eta gero ba, ba, integratuta funtzionatzen dau bai diseinuko sistemakin, ez, kazarekin integratzen da, eta azkenien helburua da, ba, enpresaren ezagutza diseinuarekin eta produktuarekin lotuta dagoen informazio guztia plataforma baten eukitzea. Dauzkagun aplikazio gehienak ba, gure bezeroak horrelakoa direlako euskeraz daude. Osea, ingelesez, euskeraz eta erderaz. Hori da, pixka bat gure aplikazio modeloaren estandarra. Erabili gauen elora garatzeko, software librean oinarritutako beste erremintxa bat, Nuxeo deitzen da. Nuxeo da mundu mailan erabiltzen den plataforma bat, batezbe eduki digitalak kudeatzeko. Zegoen uneko 20a ero euskerara itzulita, ba, lehenengoko urratsa izan zen Nuxeo bera guztiz euskeratu, eta gero horren gain sortu gauen gure Lora PLM plataforma. Gaur egun, ofizialki aritu da Nuxeoren euskera itzulperan arduraduna mundu mailan. Software librea dauzkozu erreminta guztiak software hori euskaratzeko. Horretaz aparte, ba, badauzka beste abantaia pila bat, ba, bueno, ba, lizentziarik ez duzula ordaindu behar, moldagarriagoa dala, eta batez be, ba, zerbitzuetan eta implementazioan errekurtso gehiago jartzeko aukera ematen dauela. Daukagu eskara bat eginda izi proieteri software hori euskaratzeko, bale? Eta airean dago, ez duzku onartu oraindik hori. Zergaitik, ba, bizkatxo bat, nahi da, beraien produktua da, lizentziautako produktua bada, ez da irekia, eta inork ezin du horrezkoa sartu, baimena behar duzu horrezkoa sartzeko. Software librearekin ez da horrelako hori gertatzen. Nik uste dut aurrera goazela, bale, bai,
orokorki gizartean, ez? Pero igual da nire ikuspegia bizina zen eremua gaitzik, gero ingurune hontan horrela dalako, ez? Baina bueno, nik sentsazioa daukat aurrera doiala eta batez be lan eremuan, ez? Ba asko aurrera pausu handiak eman diela. Euskara naturaltasunez irtetzen da, osea aritun ez da euskara planik egin. Euneko 95ak euskaraz hitz egiten dau eta euneko egunak ulertu. Bale, eta gure bilerak, kafe hartzen gauenean, normalean gubetik euskaraz hitz egiten gau. Hemen Bailaran, Debagoienean, ba, praktikamente gugakoen harremanak euskaraz izaten dira. Ze bezeroak be euskaraz hitz egiten daue, eta ja sortzen da lan harreman bat euskaraz. Nik uste dut, baita be komertzialki euskarak bideak zabaldu egiten dauela. Erresagoa da, bai, erresagoa da, ez, enpresa batera bidea irekitzea, ez, ate irekitzea, euskaraz hitz egiten joaten bazara, horrela ez bada baino. Industrian, ero gizartean orokorki, ez, azkenien apur bat lotuta dago, ez, bai da egia, ba, bai enpresa asko euskara planak eta bultzatu dituztela, ez, eta ezagutzen gau enpresa desente, ba, arrasaten be bai, euskara planak aurrera atara dauenak, eta bai igartzen da, ba hori, ez, ba tratu hori, ba, ero betik aukera emuten da biela euskeraz hitz egiteko, euskeraz lan egiteko, ez. Baina bai da, ba ez dakit, ba, bultzatzeko, ero erabilera hori areagotzeko, ba, gehien bat ezagutza areagatu beharko zan, ez, eta hori bai da igual barrera bat. Nik uste do, baietz, baliagarriak, lan asko egin aldala, bebai, arlo hortan, ez? Ba, zuek egiten duzuen bezala, ba, ezagutzera ematera, bai, katalogoak, zenpresak eskaintzen dituen, softwarea, euskeraz, hori guztiz, nik uste do, garrantzitsua dela, eta baita be, ba, igual, konsientzia pixka bat sortzeko enpresen artean, ba, erabakitzerako orduan software bat ero beste integrazioko erremintza bezala erabili aldala, ez, euskera, eta pixka bat, ba, enpresa hori, ez, ba, gure ingurune honetan txertatzeko, ba, zer plus bat ero zerbait ona izango zala, eta horrek, ba, abantaiak dauzka, ba, adibidez, ba, pertsonak bilatzerakoan, langileak bilatzerakoan, hornitzaileak bilatzerakoan, inguruko bertako hizkuntzan moldatzen bazara, ero bertako hizkuntzan erreferente zela ikusten bazaituzte, ba, emaitza hobeagoak edukiko dituzula, bai ekonomikoki ere.